Apa, Koldo, egunon, zer moduz? Ondo, opa Joserra, hemen surfa egiten. Bai, zelan da gure, ondo? Oso ona, eta gainera olatu politak. Olatu politak, bai, ikustekoak dira, bai. Bueno, ni fadurara noa, Venga, gero arte, agur. Apa, Jon. Apa, Joserra. Zer moduz? Oso ondo, oso gustora. Partido zelan? Gustora, berriz ere lehenengo mailan. Ederto, zorionak. Bueno, urrengo arte, agur. Aitor, zer moduz? Apa, Jon, zelan zabiz? Ondo eta zu? Ondo be bai, oitxe justu lana daukat. Bale. Egon gara. Ondo pasaba. Agur. Eitu Joana, bi pelotakaz, nik bat gordeko dut, eta zuk bestea zabaldozkoa, oso ondo, itxi fuerte. Eta bakarrik atzamar loria ikutu behar dugu. Eta ez zabaldu, baina bitu. Hala, Zabalda, zelan egin duzu? Magia izan bat da? Atera dizut argazki bat? Bai, noski. Mostu, bale, Jon, eskerrik asko amaitzen dugu gaurkoz, bale? Vale, venga, biarrote. Bai. Barkatu, datorren astean egongo gara, bale? Ez kezkatu. Bai, Jon! Ei, barkatu, irtengo zara? Bai, banoa, segundu bat! Bueno, Teresa, gaurko eskabar hemen utziko dugu? Bai, urrengo astean egongo gara. Bale, urrengo astera arte, agur! Agur! Kaixo, Hiru, zer moduz? Kaixo, Teresa! Ba ondo, ikusi ezakezunez. Non zaude ba? Ba, Norvegian. Norvegian, eta zer zauziten Norvegian? Badakizu, bidaiarian naizela. Pasadan astean etorri nintzen eta primera. Aber, itxoin? Itxaron? Bai ba. Beste norbait sartzen ari da deian. A ber, bai, kaixo? Zer da hau? Nortzu zarete? Argia ereiten zariak, noski? Zelako horea! Zuekin geratu naiteke ekitaldia ikusten? Perfecto, primera. Beitxu!